Asteak dira uda guretik aldendu zela. Eguzkiak jotzen duenean ordea, hezurrak udaminez epeltzen dira. Miarritzen gaude. 2008 urtea da. Mendebete atzera, Vladimir Nabokovek ez hiri, ez herri ezten honetantxe eman zituen udak. Hondartza, kasino, pasealeku, terraza. Miarritze bera ikusten dugu berak eta biok, duela mendebete eta gaur. Consentés à être bâtards ou fantômes, ont passé de Menton à Sanremo, disons, très tranquillement par des sentiers de montagne bien connus des chasseurs de papillons et des prêtres distraits. Vladimir Nabokov, 1889ko apirilaren 23an jaio zen, Errusiako San Petersburgen. Hasi, beste nonbait egin zen. Errusiarra ez, beste nonbaitekoa sentitzen zen. Eta Frantzian, Alemanian, Ameriketako estatu batuetan eta Ingalaterran ibili zen. Errusieraz, ingelesez eta frantsesez hitz egiten zuen. Errusieraz idatzi zituen lehen lanak, baina ingelesez idatzitako liburuengatik egin zen ezagun. Eta hizkuntzen ezagutzak asko baldintzatu zuen bere ikusmoldea. C'est en 1940 que je quittais l'Europe pour me rendre en Amérique et y devenir professeur de littérature russe. Errusiar izaerari uko egin, errusieraz idazteari utzi, munduan zehar ara eta ona ibili, sortzetikoa ez zuen hizkuntzan eman literatur lanak. Ara hor, Nabokov ulertzeko zenbait giltza. Baina zer dela eta halako erra Errusiarekiko? 1919an, San Petersburgeko familiaren eraikina utzi eta Sebastopoldik barrena ihes egin zuten, armada gorriak Krimea inbaditu ostean. Nabokov Cambridgeen hasi zen ikasten garai hartan. Ordukoak dira lehen idatziak. Lehenagokoa da tximeletekiko afizioa. Tximeletak harrapatu beste tentaziorik ez zuen, 1907ko abuztuan Miarritzen. Oraingo agureen bidaia antolatuekin gurutzatzen zen Nabokov umea, aurra zen garai hartan, eta ez da zaila irudikatzen umea hondartzan, umea oinutsik eta gerriz gora biluzik. Hala gogoratzen du bere memorietan. Etzaulki tolesgarrietan zeuden gurasoak, eta hondarretan jolasean ari ziren umeak zaintzen zituzten. Belauniko nengoen, leiar batekin, han aurkitu nuen orrazi bati zu eman nahian. Gizonek galtza motzak zituzten. Emakumeek garai hartan, zetaz babestutako papare galdun jaka harinak jasten zituzten, kopa altu eta egal zabalezko kapelak, brodatu dun belozuriak, bularraldean parpaiak zituzten brusak. Oroitzen naiz, grasalak Espainiak gatzez fintzen zituela. Kasinoa, hondartza, itsasoa, haitzen bestaldera, beste hondartza. Hondartzaren beste aldean bainatzen zen. Han bainulari profesionalak zeuden, Euskal Herritar uzkurrek bainu jantzi beltzekin. Emakume eta umeei uinek sortu beldurraz gozatzen laguntzen zieten. Batzuk hondartza zaintzeaz arduratzen zirela oroitzen da Nabokov. Beste batzuek aldagelak kudeatzen zituztela. Hoietako batek erakutsi zidan, eta bere lezioa nire memoriako kristalezko zelulan geratu da ordutik, tximeleta euskaraz miserikoletea esaten dela, edo halako zerbait esaten zidala iruditu zitzaidan.
Ez hori bakarrik baina, jarraian dio. Gero hiztegietan aurkitu ditudan 7 hitzen artean, gehien hurbiltzen dena mitxeletea da. Udan maitemina, itsasoa labarretara bezala sartzen da. Gehiago haurraren inozentzian. Kolet izeneko neska batekin maiteminetan hartzen da, duela mendebete. 10 urte beteko zituen azaroan, nik beteak nituen 10 apirilean. Txoritxoen txinta azkarrak bezala hitz egiten omen zuen, ingelesa eta frantsesa nahastuz. Kolet ezagutu nuenean, jakin nuen hau guztiz serio zijoala. Kolet miarritzeko nire gainerako behin-behineko joko lagunak baino askoz ere arraroagoa zela iruditzen zitzaidan. Eta lehen maitasunarekin, beste norabait ihes egin nahi. 10 urte besterik ez zituzten, baina ilusio neurri gabe eta inozoa. Nik urrezko txanpon bat nuen. Gure ihesa finantzatzeko nahikoa izango zena uste nuen. Nora eraman nahi nuen? Espainiara? Ameriketara? Babes iparraldera dauden mendietara? Laba, dan la montaña, Carmeni operan entzun bezala. Gero, apenas kontatu ahal duen ezer iesaldi ahalegin hartaz. Nola gogoratzen den, nola irudikatzen duen neska espartzuzko abarketak jasten, gurasoen esan eimen eginez, herri eta entzuten. Gero beste irudikapen bat, nola egiten duen ies kasino inguruko zinema batean sartu eta jarraika zituztenak atzean usteko. Baina Euskal Herriarekikoak ez ziren haurtzaroarekin amaitu. Bere lanik ezagunenean, Lolitan, Dolores ospitalera eramaten dutenean honakoa dio. Une batean oso zakarra izan nintzen, masail puztuak, ipur masail mamitsuak eta begibeltz liluragarriak zituen erizain gazte batekin. Jatorri euskalduna zuela jakin nuen. Bere aita atzerritik etorritako artzaina zen, artzain zakurrak ez den ibili zena. Gero autora itzuli nintzen berriz. Eta han geratu nintzen, ez dakitzen bat orduz, ilunpetan kikilduta, nire bakardadeaz harrituta, niretzat berria baitzen hori. Ahozabalik nengoen modu nahasian argiztatua. 4 ertzetan zelaiak inguratuta zegoen ospitaleko eraikinera, eta izarrei eta hot montaineko ertze zerratuei begira, non agian, une hartan, Maryren aita, Joseph, Lore Bakartia, Oloron, Lagor, golarekin kesexe amesten zuen, edo ardi bat seduzitzearekin. Ardi bat seduzitzearekin egiten zuen amets Maryren aitak Nabokoven personaiarentzat. Zer ziren euskaldunak, artzainak espaziren? Jatorri euskalduneko Mary pertsonaiari ere eskainiko dizkio losintxa batzuk testuan aurrera egin ahala. Ipurdi handia, genio txarrekoa, usain txarrekoa dela esaten digu. Hitz egiten duenean, konspiratzeko ari dena, inozoa eta desmasian sentimentala ere badena. Mementu hartan konturatu nintzen, nire maitasuna beti bezain etxitua zela. Eta baita bi neskatxak nire maitasun etxituaren aurka konspiratzen edo konfabulatzen zutela, euskaraz edo kaloz. Gehiago esango dut. Lok joko bikoitza egiten zuela esango dut. Mary inozo eta sentimentala ere engainatzen baitzuen. Agian esan baitzion, bere osaba xarmangarriarekin bizitzera joan nahi zuela, nire malenkonia eta krudeltasuna jasan ezin zituelako. Haurtzaroa da denon aberria, baina zenbaterainoko arrastoa utzi zuten Nabokovengan, Mia herritzen emandako bi udaiek?